ETV-ko bikateetan aritu zara kazetari, baita irratian ere, edo prensa idatzian, nola ikusten duzu edo irudikatu dezakezu hedabideen etorkizuna zure ofizioaren ikuspegitik? Haze galdera. Era lotuko zaio eraldaketa teknologikoari, ez? Eta horren, hitz egiten ari baldin badira, hemendik aurrera ona bizitan etorri baino, dena errealitate virtuala izango dela, baina ez bakarrik ona bizitan etortzea, baizik eta Tokiora joatea edo Himalaiara, ez da? Bain kontu, zer dakarren horrek gure kazetaritza mundu horretara. Eta hizkuntzari dagokionez bestein beste, itzulpengintza automatiko sistemak nun nahi egongo dira, baina baita ere orain gure artean hitz egingo bagenu ere, neu oinetiko euskeraz eta zeu arapajo hizkuntzan. Elkarri ulertuko genioke eta hori gertatuko da, beraz? Horrek aldatuko du, hizkuntzaren ikuspegitik den aldatuko du horrek. Agertoki horretan non ikusten duzu zeure burua? Ba ez dakit ere esan, iruditzen zait, adibidez generalista, ez? Deituriko komunikabideak sartzen ari dira, sartu direla aspaldian azalkeria, ez? Txat jo ezakegun eremu batean, eta ordan, horrekin ez dut esan norbera sakona denik, ez? Baina bai, modu batzuk agian bagarela, garai bateko eta molde batzuen seme-alabak, eta hori guztiak altzen gero eraldatzen ari dela, eta ez dakit, gure lekua aurkituko ote dugun gure ibilbide profesionalaren bukaera hortan. Zer pisu du literaturak zure bizitzan? Handia, ezinbesteko bideide, ez da? Noiztik esango nuke, betidanik haurtzalotik neurri txo batean, ez? Eta gerora bai, ez naiz irakurlea amorratu ere sekula naiz izan, eta bestelako interesak ere izan ditudalako, ez? Arreta eskatu didetenak, baina duarik ez. Bideide ezinbestekoa. Nor gonbidatu duzu elkarrizketaren ondarrera? Josu Goiko, ez? Poeta eta, intelektuala, dago nuke, ez? Eta lagun ona. Liburu irakurri duelako, eta itzegin diralago liburuz, baita ere, eta zer esana izango duelako. Euskaraz bizi nahi izatea ez ote zaigun bilakatu orduan halako autofikzio ariketa estremo bat. Diglosia kontuan hartzen ez duten euskarazko nobelen antzera, fikzio bat beste baten gainean eraikia. Suitzan oporretan dabilen bikote euskaldun ibiltari bati espainolakote diren galdetzen die bertako batek, eta hain zuzen eleberriaren hasiera da espainolak galdera horrekin. Sinplea da, baina deserosoa. Lehen hitza, ez da, liburukoa. Espainolak? Eta zein da galdera, hori da galdera, ez da? Nor garagu, zer garagu, gintza, ez, baldin badago, eta ustez badago gintza hori, ez, euskal literaturan eta euskal gauzetan, bagian horri buruzko liburua ere bada, ez da? Zeote garen, hor garagu, zer garagu. Eta, zezango dizuz, espainolakote garen, ez, nahiaren eta nola esaten zaio horri, desiraren eta egiazkotasunaren arteko zein puntutan gauden, ez? Erraza da esatea espainolak ez garela, ez? Erraza da espainolak bagarela esatea, ez? Horri buruzko liburua bada neurri handi batean. Galdetzen baldin bazu zein den erantzuna, nik esan ezake, Espainiar kulturari buruzko liburu bat ere badela, zenbateraino ez ote dagoen gugan argi eta garbi ikusten den moduan, txertatua, ez da? Eta, horri buruzko desarrollo batzuk daude, kontzeptu batzuen arabera. Hausnarketa sakona egin duzu, eta horien artean, zein mugen artean mugitzen garen inkontzienteki? Hor, pizka bat asmatutako kontzeptuak dira, baina nahi irutzetera berean oso begibistakoak bat direla. Adibide bat jartzearen, inkonstiente linguistiko kolektiboarena, ez? Dakit inun agertzen gote den, edo nondik altera dudan, baina irutzen zait, nahi zen moduan oso begibistakoa dela. Guk jasotzen ditugun input horien eguneko 89 erdaraz baldin badatoz, espainolez baldin badatoz, nola hegoaldean, iparraldean frantsesez datozen, normala da gu gauza izatea askoz ere modu jaioago batean, hori guztia erreproduzitu ahal izateko, erdaraz, zenez euskaraz, ezta? Eta horren arabera, neurtu baldin badugu zein den gure nortasun idiomatikoa, inkonstientea eta baitza hor dago.
Gu geuk ere muga asko jarri aldizkiogu euskarari. Zaite erraza hori erantzutea, baina horri buruz ere badago beste argudiak eta hildo bat, ez? Pixka bat eskolan esaten ziguten moduan, ez da? Ariketak egiten dira zabarretik garbira, ez? Eta horren pertsonaia batek hor liburuan zehar daukan intuizioa da, ez? Ez ote genuen guk alderantziz egin, duela 40-50 urte, ez da? Diglosia egoera batean euskara ordurako jada egonda, normala den moduan, diglosiari aurregin nahi baldin badiozu, hartuko duzuen erabakia izango da, alik eta espainol gehiena kentzea bertatik, ez? Baina estrategikoki horrek funtzionatzen du, ala ez du funtzionatzen, ez? Susmoak hor daude, agian kontrako bidea hartu izan bagenu, ez da? Zabarretik ezen ez tabula rasa bat egitea, ez da? Egin zen moduan, ez? Baina, honi buruz ere denetarik horitzea daude, ez? Ni gertatu zei, Inaxio Mujika Iraolalekin izketan gaztea honi buruz, eta beragandik kontrako tesia jasotzea, alegia batua antolatu zenean, batua antolatu zutenek kontrako salaketa jaso zutela. Alegia, esote ziren zabarregi jokatzen ari, ez? Baina gure sensazioa ez da hori, gure sensazioa da seguronik garbizalegi jokatu zela alde horretatik, ez? Uste duzu egoera diglosiko honetatik aterako garela edo paktu moduko bat egin beharko dela gure inguratzen gaituzten erdal kulturekin? Ni esate duzuenean inguratzen gaituzten erdal kulturekin, nik esango nuke gure baitan diren erdal kulturekin, ez da? Gaur egun 2022an, lehendik ere baina gaur egun dudarik ez, norberaren baitan goi guztiak badaudelako. Ez bakarrik espainolarena, begira ingelesa, sensazioa da ingelesaren oihartzuna ere gure inguruan badabilela eta lako batean ikasiko dugula ingelesez, ez da lehendik ez genekionok ere, alako batean irutuko zaigula, gero eta gehiago dakigula, ez da, nun nahi dagoelako. Horan paktu edo hitzarmen delako hori nolakoa izango den, seguronik den aldatuko da, liburuan esaten den moduan, teknologia ere nagusitzen doan neurrian, ez da? Itzulpen gintza automatiko, inteligentzia artifiziala hontaz guztiaz jabetzen den momentutik, beste dimensio batean arituko garelako. Eta paktuari dagokionez, buruatzen zaidan gauza bakarra, da gure buruaz arroago barko genukeela, gure auldadeak tartean direla, eta normala delako gugeu haul izatea espresio bidetan, horretik etzen atutelak. Espresio bidetan, eta normala da, hain zuzen ere, gugan operatzen duen, edo nagusi den inkonstiente linguistiko kolektiboa, asko zer erdaldunagoa delako, euskalduna baino. Eta orduan, alde horretatik, adibide txoga jartzen gure burua jipoitzen ibiltzea, iruditzen zait, ariketa agorra, ez? Asimilatuta gaudela onartu egin beharko dugu, beraz? Baina asimilazioa zer da? Asimilazioa izan daiteke garai batean ulertzen zen moduan, eta izan daiteke 2022an ulerta daiteken moduan, ez? Nork ez du ingelesaz jabetu nahi, ez? Nork ez du espainolaz jabetu nahi, adibidez, nork ez du frantsesaz jabetu nahi, ez da? Horren, asimilazioa da, edo bizipen multilingüistikoa, zertaz ari garen. Eta hortan, gure euskal eremuak noski osoa behar du, konpaktatua behar du, hiztunen artean, ze hori da beste kontzeptu bat bere garaian garrantzia handia ematen zitzaiona, baina gaur egun pizkat bazterxeago dagoena, ez? Euskaldunen arteko konpaktazio famatua, horregatik afeantzokia jartzen da adibide modura, horregatik Ruperren eklektikotasuna jartzen da adibide modura, eta abar, ez da? Bikote ibiltaria erdizkako militantetzat jotzen du euren burua. Beraien printzipio moralen artean ez dagoelako progresiboki euskaraz hitz egitea. Badago, haien baitan badago progresiboki euskaraz hitz egitearen helburu eta gogoa ez ezik, baita euskaraz pentsatzearena. Ez da, hor badago beste pentsakizu, nahi baldin baduzu, xelebre xamarra izan daitekena, baina da, hain zuzen ere, euskalduntasunaren definizioa, nor ote da euskaldun hemen, euskaraz badakiena edo eta bere buruaz euskaraz hitz egiten duena, ez da? Normalean aleman batekin mitzatzen dugunean, hori litzateke definizioa, ez? Ez, zuk jakintezakizu euskaraz hitz egiten, baina beste gauza da, zure buruak hizkuntzatan hitz egiten duzun. Horrek zeharritzen duelako, horrek nolabait mugatzen duelako zure nortasun linguistikoa benetan zein den, ez da? Beraz, horiek
nahi dute progresiboki. Hain garbi ikusten ez dutena da, ez, hori ote den moralki hemen jende guztiak egin beharko lukeena, ez? Eta horrek pixka bat eramaten du, haiek pentsatzera, erdizkako militanteak baino ez direla. Zergatik, ez zaila iruditzen hain garbi hemen bizi den jende guztiaren egin beharreko morala dela progresiboki euskaraz bizitzea. Baina batez ere, horrek badakartzalako noski evoluzio posible hortan, hainbat momentu, hainbat une, hainbat egoera deseroso, eta azken finean, hori da, litzateke beste aldia, deserosokeria horri iez egin nahi dutelako, badagoelako eskapismo bat, ez, alde horretatik, ez. Euskarari dagokionez militantzia amaitutzat eman beharko genuke, edo militantzia beste kontzeptu batekin ordezkatu? Hori ja, aspaldi gabiltza, ez, ideia horrekin. Bi plano daude, plano pertsonala eta plano soziala, ez? Plano pertsonalean, bidaiariek bere buruan militantetzat hartze dute. Ez horren beste plano sozialean, iruditzen zaielako deserosokeria ugari, ez, egon daitezkela tartean. Zer esanik ez, deserosokeria delakoiek lotzen baldin ditugu, gurean izaniko gatazkari. Orduan ja, ez, biderkatu egiten dira alde horretatik, ez. Nik ez dut inolaz aldarrikatzen militantziaren amaiera. Bai baina, ez dakit nola esan, aiornamiento bat, ez, oazen berpentsatzera. Horri buruzko kontu ugari. Euskal identitateari begira jarrita, nola ikusten dituzu egungo gazten edo nola ikusten duzu egungo gazten begirada zure belaunaldikoarekin alderatuta? Ez dakit, egia esan, iruditzen denetari dagoela, fenomeno berriak ere gertatzen ari direla, eta ordan naiz gauza sentitzen hori definitzeko, ezta? Baina, zerbait esatearren, zer esan nezake, azteko zeta bat, nik ez ditu dela errudun joko, ez? Ikusten hor badira espektatiben kontua, ez da? Dena eman zaie eta ez dira gauza, ez? Euskaraz mundua berproduzitzeko guk nahi genuken neurrian. Iruditzen zait, alakorik ez dela gertatzen, baizik eta kontrakoa gertatzen dela. Dena eman zaie, ez euskaraz, baizik eta erdaraz ematen zaiela den dena. Beraz, erantzun gisa jasotzen duguna, nahi guztiz logikoa. Iruditzen zait, beraz, ni ez noa haiek kulpabile edo erruden egitera. Eta hortik aurrera, lehen esandakoari lotzen zaio, erantzuna, benetan bizi duten egoera, denok bizi dugun egoera, alde horretatik erabat multi-idiomatikoa, ez da multi-idiomatikoa, badira indar nagusi batzuk, gero eta nagusiako badirenak, eta hain zuzen, espainolarena bezala, ingelesarena hor dago, ne ustez, biharko hizkuntza ingelesa da, argi eta garbi, ez espainola edo frantsesa. Orduan, evoluzio hortan, nun eta teknologiak horren beste pisua daukan, nun eta bestelako munduak, fragmentazioak horren beste indarra daukan, nun kokatzen dugu, euskara bidez, euskarazko bizipen osoa. Ez da, raza, horri erantzuna ematea, eta iruditzen zait, zaten den moduan denborak erakutsiko digula, ez da, nola goazen. Pertsonaietara itzulita, antieroiak dira, diglosikoak dira, zentzu horretan dira totelak? Toteltasuna ez da modu euneko eunean eta modu zuzenean lotzen, hizkuntzaren inguruan, orain ozitzen ari garen muga ezintasun dena delako horiekin. Baina neurri batean funtziona dezake horren irudi, horren guardasola gisa, nahi baldin baduzu, ezta? Beste gauza bada heroismoarena. Ez naiz biktima jaio, ez naiz heroi jaio, ez da, Ruperen kantuak lerro zuzena, izeneko kantu hartan esaten den moduan. Lerroa hemen dago, eta ordan sensazioa zein da, edo alde batean zaude, edo bestaldean zaude. Eta hanka bana, ez, toki bakoitzan baldin badokazu, nor zarazu, ez da? Horri buruzko, hortaz eritzen dugu, horri buruzko novela ere, bada, zenbateaino engaiatu, zenbateaino konprometitu behar duzun zure burua, zenbateaino misio baten alde, jarri behar duzun zure bizipena, zertara etorri gara mundu honetara, Euskalduntasunaren aldeko misio etengabe batean bizitzera, edo ez.
Bi zutabe bezala erabili dituzu liburu honetan, kontatzen ari garena azaltzeko batetik bikote euskalduna, Suitzan bidaian dagoena, eta bestetik Ruper Ordorika eta bere musika. Zergatik sartzen da Ruper Ordorika honetan guztian? Nahi nuelako, Ruperren obrari buruz hitzein, ezta? Iruditzen zaidalako, Ruperren figurak, nire iruditzen zait, berak seguruenik luke ikusi nahi bere burua, alako niri buruatutako sasi fikzio saiakera munduetan katramilaturik, ez? Baina, nik egin dut hori, saiatu nahi zor, zaintzen baita ere pertsonaia, baina galderari erantzunez zergatik, Ruper iruditzen zaidalako, izan daitekela epizentro moduko bat, nun kontu hauek oso ondo biltzen diren, ezta? Dela militantzia, dela intelektualidadea, dela tradizio herrikoia, dela mundu akademikoa, dela eklektikotasuna azken finean, ezta? Horregatik. Konserbatorioko ikasketak dauzkan pertsonaia da Chet, musikaria, akademikoa da bera, eta herriko musikarekin arazoak dauzka. Bai. Bi hildo narratibo daude, dakizu moduan, bidaiarien alde batetik eta musikari zaputz edo, ez, bere burua ikusten duen Chet horrena. Eta halako batean, idatzietan handik ez dakizen batera, kontutatu nintzen, paralelismoak ikuste baina handiagoak bazirela. Azken finean, hizkuntzari buruz osnarketan ari direnak horri buruz ari dira, ez da, konstiente, ez da. Batua izan zala, nola ez, behar genuen, ariketa konstiente bat, aiornamiento baterako, baina era berean, nola bizigaren inkonstiente kolektiboa, Euskalduna ez den inkonstiente kolektibo baten arabera, ez dut esango ariketa antzu gelditu danik, baina mugak hor daude, ezta? Eta musikari digo zabera gertatzen zaio, badator akademiatik, badator musika modu algoritmiko batean ulertzetik, eta konturatzen da, herri musikan gauzak beste modu batez funtzionatzen dutelako, espresio bideak beste modu batekoak direlako, sinpletasun harmoniko bat preziatzen delako, eta espresio bideak beste modu batez datozelako, eta horren berak ikusten du bere gauza, bere burua ez dela gauza, hori reproduzitzeko, eta gaina iruditzen zaio, badirela musikari arrakastatxu batzuk, gauza badirenak hori egiteko, baina bera iruditzen ezkio musikari horiek sinploi batzuk badirela, ez? Eta horren hor sortzen da baita ere, azken finean zena eta razionamenduaren arteko ohiko elkarketa, topaketa edo talka eternal horri buruz ari naiz. Autoironia erabiltzen duzu eleberrian, norberaren ikuspegiari begiratzeko modu bat delako? Bai, eta, batez ere oso imperfektoak direlako, esaten gaina izen gauza guztiak. Hau guztia saiakera alorrera eramango banu, horrek eskatuko lidake beste metodologia bat, beste biribiltasun bat, ez? Segurunik, eta gaina segurunik inori litzaioke bereziki interesatuko. Ordan, osatzen edo, idazten edo, saiatzen gene izen imperfekzio horren osagarri ezinbesteko modura iruditzen zait autoironia edo autofikzio hori ere ongi etorria dela. Norbera agertuz, aipatzen gene izen ahuldade muga ezintasun horiekin guztiekin, ez?